Naia, hogeita bat urte, errekale horreko ondartzan surfa egitea gustoko du. Jose Peiote, hogeita bat urte, gaur egungo bertsolaritza konbentzionalaren mugetatik at. Egoa, hogeita iru urte, hori da arazoa, Madalena bakoitzeko plastipitxu poltsa bat fabrikatzen dutela. Urki, hogeita iru urte, pinpan sagatagaz. Uxoa, hogeita iru urte, superkalifragilistiko espialidoso. Feliz de Aramburu, hogeita iru urte, errekale horreko alderdi komunista klandestinoko burkidea. Josu, hogeita bi urte, erresistentziaren apologia alkoliko ilustratua. Kaixo topatukideok, errekale horrera etorri gara? Itxasoa sortzen laguntzera, guazen! Eta orain, badutxaren superfroga. Zenbat kafe dira, topatuko bazkide izatea hilabetean. Bi! Nor da Dukesa de Albaren senarra? Amar segundu. Bueno, lehen txorrota da. Zeintzuk dira topatuko atalak? Info, blogariak, farmazeutika eta topategia eta agenda. Hiru abesti itxasoa hitzarekin. Itxasoan gora dijua luparekin. Itxasoko olatuek izkutitza ekarri dute. Itzazoarekin batera. Zeman marra ditu zebra batek? Zuk uste iduzuna baino, bi gehiago. Ja, txorrota. Bueno, etxe guztietan egiten dira etxeko lanak eta hemen ere lan horietako bat egitea egokitu zaizue. Gaurkoan plantxaren proba izango da. Eta guk erabakiko dugu ondo plantxatuta dagoen edo ez. Aurre, hor! Kontuz eskua! Hemen dana simurra! Ondo! Beste bat! Emetzi! Amar! Vale! Demora! Iru segundu gatik! Barruan! Zukaldaritza proba izango dute. Bueno, erabili behar dituzten osagaiak dira. Beraz, badakizuen. Tak. Langile itxura hona da, eh? Fina. Zerbide dut altxitzak. Ari zaizu egiten saltzitzak. Baina, ikarrik izan nari. Erra itxura, eh? Hora zide okeo. Guk osagai batzuk eman dizkiegu eta beraiek zerbait behintzat prestatu digute. Ea ba, azalduko diguzuen, ez ez? Lehenengoa deitu diogu aberria, eta hori, bete gaitxuena bai sentimentalki eta bai zabela beteko itxura, eta hori, eta maite dugu gure aberria. Hemen ikusten dugu islatuta Bilboko baldosak, arabar arrautzekin indago... Ba, arrautzekologikoak. Arrautzekologikoen indago pudin bat, eta gero hemen aparte jarri dugu Nafarroa. Bakiuk batzu gustatzeak lan astea, baskongadak eta Nafarroa, guk ez dugu gomendatzen oso pikantea da. Eta la ferme hemen finitzeko, Ipagalde bega prestatu dugu, hauek dira Ipagaldeko bizkaitagak, Ipagaldeko bizkotxoak alegia, hemen batugu alde batetik Zubegoa, izan daiteke, bertze hau Lapurdi, eta hau agian Baxenafaga, edo... hau Baxenafaga, hau nortaki, lafer zein den zein. Bueno, eta orain ba prestatu diguten gauza ederrau probatuko dugu. Ea zer esaten digu. Ez arrez.
niretzat hartuko dut. Viva Rusia! Txin txin! Gorko super plancha saioa eta gero... Bost puntu! Gorko super ducha saioa eta gero... Iru puntu eta erdi! Eta gorko sukadaritza saio bikaina... Eta gero... Bost puntu! Eta guztira, errekale horrek... Amairu puntu eta erdi! Ba, bi, iru! Hora de aventura zero Bueno, Gaixo, topartu, segi, segi, eh? Aio, hola!